2008ko otsailak, inauteriak, lagun artean, aizia buruan da ibili munduan, Kontxita sortu zen. 想呀，把主要是咱们那就来beste ekologismo eta hainbeste txurrada. Koronavirusak irria estaldiko zigun beldurrez, azpermenari eta etxipenari aurre egiteko mozorroa jantzi berriz eta... Probando, aitzalde uste. Nik biko Tomasek izan dit hau pizte badimat, aitu ingonan zutela. Begoñita, estás ahí? Oi, chica, ezin bale xotiken, de ventana balkon, pero... Oi, chica... Begoñitai, txakurrena pasauzako, ja, ez du hortan. Oin, radiadorikin nazio omen da pasillun gora eta bera, kompainero berrixa omen dauke. Probando, Begoñita, horralao. Hine ba, faltan botatzeat, lagunetan ez dina oitzen jain, baina kristo okideuna, Hine, Begoñita, ezan mainenan, ezan ginenan guk, barri xue, azpergarri xezala, hine ez ditun isilturein, lau egunetan, Herriko festatan baino zaratan gexo okidin jau, ba, laike. Begoñita, honezkeo pentsauden, Kontxita gaixotu dela koronavirusekin. Ez neska ez, egon nahi lazai, enaun gaixotu, zartai hartu dinat galanta. Probandoz, horra altzaudete. Gaur, azerren hau ba. Bai, oso azerre gainea, ze kristo pasabertzako guri askotin, Oin, notizi eharra jauzako ba, Oin, basureria askotire. Begoñita, horralao. Ini, notizi xezauken atederra. Ez den belakun azmauko zepa zauzaten. Ini, baldakintzeneko zein ditzen. Gure alkatiek. Aizan, atxo omen den, Kontxita eta Begoñita azerre gendela, eta otzein nintzen. Ba, atzo, Sergio eta Beltza, beste Sánchez horri aitzen egon naun. Baina asko etzonat entendiu. 1, 2, 3, 4 fazez, hori etzonat asko entendiu. Gun noiz, Kontxita. Begoñita, horralao. Hene ba, ez unan asmako belako nun naun. Betxu xon zepara heartan naun. Eharra. Bala hitzein duten. Bueno, hondi etzaina noiz, etzaina zemate hunda maskiten da. Baina, esan zebenien deportia eki bat zahola eta ertetzi gaukenula, han erten ninenanik nire motxili hartu, eta motxila barrun, ake eragutitia bezala nik ardo pixket, gaztaie, eta bazpare aldatzeko kamisetia alkondario, eta kulero guke, izkarrak hartu nitun aldatzeko. Txipi txapa, xoxotean joi. Ta xoxoten naola, aizan, kistontza zoi. Betxu ninen handa zeien, hemen dizei ezkio. Balen hau panikostane. Aizan, pikanitxunan, tatita. Hazi bereagaz ez du aldetiken zumaire, eune gukatzeako horixo natxonan, Arki, horixoko lehengozuk eta bisita initxinenan, eta antxe honan, batzugan pasan itxinenan, eta geho berrize, ala beste etxe bateak humor nula, eta txipi-txapa menditiken. Aizan, mundiala, jota zeko gaztatu non Begoñita, atope nitxion, atope. Hau den biahi, Begoñita, tope. Mundialaren hau, ibili natxabilen, batetik bestea. Gori xotikan, geho goi hartzun aldea junitxonan, eta han goi hartzunen haiako harriak. Txipi-txapa lezaka aldea, eta izan, betxuxo nun bukaoten, gure atxen herrixen bukau inat. Begoñita badakia zuek ez, nik atxen naparra nun. Buru horra beha betzelako txie, naparra, buru horra, baino jatorra gizona, haren herriraino etorri nauni. Aizan, ez da zemat aliz akordatzen eitzen behakin,
Neba, birin, itzen dinonek hura jakin bagina bat aldiz. Begoñita, viaje espiritual, Vatikanoa taletxiek, Euskal Estrixen barna, bendixetan, aizan ez dagin ze espirituala izatzen nahi dan, Earra, jota tope jarri naun, eta gainetan kilo dana bota itxinean nigo nozkio, Andre maiztako bale nauni, Earra, Begoñita. Hemen itxion, ez dinatetan nun naun ondiken, egon nahi, baldakin nun naun, la cima de la run. Otxe iso berdinet, ez zitken asko falta aiatzeko. Betxuxon ze paraje arrazkaten. Hene ba, hau ditxu tximak, Begoñita. Ai, pelukeire jutokore, aztik ez dinet hartu. Behin oinoz azibiltzen da. Tita. Batez, ez pelukei, ez kontratata, ez ezerrez. Nere gaztazati horregin. Unaino aia, no? Jende gatorra topaina birin, Begoñita. Gatorra, gumoku, bai, gaztaie motxilan, aizan, ezerrez eskaintzeko eta atie ez da inze arki zabaltzeben. Jatorrak, ne, aztuko zizten ez atitanak, baino, ara akordatzen aizan, Jose Miel da, Manul da, zea, mailurdez ege bai, areke, jatorri irigizineri atie eta ez talpi manda bazkaixik eta danak, aizute, hemen diken, kontxitan partez, muxo handi bat, danak nere bihotzin barrun da maskitela, Earra jendie. Bai, Earra, jendie, eta Earra Euskal Herrixetak edeuna, ene, herrixetan da, nik ustenat zanpantzen egiala, berriz, batzarrire huelta hor nauni ustenat, ez toz bida, Begoñita, ez toz bida. Ola bai bizitzi bazion da ez, etxe zulun zartute egon gehan bezala, ne, ustenat ez naizela, etxe zartuko, sekule zantan. Begoñita, betxuxon, ze politek ikustalde uste, zaldikumia titixi hartzen, Begoñita National Geographic ematen janegi, betxuxon, ze politek dauden, ikustalde uste, ez da azmatzen da, egon nahi, hor, politik zauden, birin, zemat ardi, eta zemat zaldi txikik, hau denko zamena, disfrutatzen, ene, zanpandu inetzela pentsakoan, baina disfrutatzen egin. Earra, honeken ere bidetik jumerko ima, bueno, pasu lago zonate honai, eleante, behorre biriei, bitxuxon, pasako nere atzetikan, ala, pasau gehi ba, ala, enitxima, bazpare gerturatzea, ostik ama jartzutzeko ere, bere lekun, hauzion, ez ni, arzo izoken, ni bera biretik da, bea txulo, ala. Hemen ez, zoze kuriosu badak edeu ba, aber zer da nahu. Ne, Begoñita turistan itxon, turista. Aber, ero berdinat. Ni bideozak grabauta hau dana bateain, ero berdinat muturrez aurreak Aber, zoze handixe den hau. Hemen txori handi batekin da. Zeotea. Adios. Ara, Begoñita en frantzezion hau. Ara mugan itxion da. Guri moja eragutizuna, nahi majo aztu ziken frantzesa. Aber, entenditzetan, zer dan. Aber, zoze handixe den hau. Aber, souvenir de la asociación de la... majesté bintzen hori entenditzen jat, bat emat handixe indegu den hau. Egon nahi, le emperatriz, Eugenie emperatrizentzako, hori izangunan bat emat betxuxon, bere txori handixekin gaininde, katxoarra handixe, odo txuritak dauna, bendixek alako eharrak izan, eta zanpanagatxun behintzat, zoze hipin inber beti mendixen, ez zitzen bat gustatzen, ni bat zeinak urutzi eta ze antenie, zea, hemen oin hau emperatriz, bueno, otxurek izango txu baino, ez zitzen bat grazia handigitzen ni itxanonek. Hemen, antena handixe ere nunda hon, la leche, geho naparra bilbotarrati izango baino, handixe ipintzen zitxe, hemen lanunen handixe ipinitzen duten, antenie, dio, galanta, betxuxon, Begoñita, akordatzea laiz, antenie bildurgarrixe,
Banitxin, aber, ailatzal naizen antena pareaino. Begoñita, hau den hau, oina hemen mugito, oina nitzeina, pasatzi daukatenez. Ara, bazitorren bat hemen, atxaldeon! Arratsaldeon. Ara, euskaraz badakizuzuk? Bai. Nungu zehazu, betxuxon, Andri eleantie. Ikuste alda. Arratsaldeon. Nungu zehazu? Bera, azkainetik. Azkaingue, eta euskaraz edarki jezue, Bistan da, eskolegian dira. Aizu, hemen di pasatzi bal dauket. Hau, zer da? Zea, barrera hori bat hemen ikuste dut, zer da hau? Hau mugi alda. Bai, muga da, bai. Muga, eta orduan hor frantzixe. Bai. Hau den kristuei. Bai. Baina gora pasatzi bal dauket. Jendarmexe ez tango, ez? Behitu aldezu. Ez, Libre alda. Bai. Ara, kontrabandun, pasa berdinat. Hau den zuerti dauketen nahi, abisauzin, iparraldeko koine laundun atxindie harki. Baitxin gorai, hau den hau eharra. Aia naun Begoñita. Hemen goxen. Larungo gainin etxeon. Betxuson ze bizta dauden. Hau den gauze ederra. Dana ikuste txinat, hemen diken. Uzteinat, xoxoto ere hortxe nunbait ikustetela. Eharra biztak. Itxezue, onjarbi eta iparraldi eta haudek hauza zoiedaketen, Begoñita. Feliz. Zeko zanpan duten nahola zango baino, etzikon bat inporta. Eharkin itxion, hemen gizuma bazitorren, umi hartute gainin, betxuxon. Hore, mendizalie, tope. Umie gainin hartute. Hau den hau, ikustaldantzek antena katxarro daukaben ameni. Honak, zea maten, pizte baldima, ilergireño zeitu nahilakoen hau. La leche, kalanta, Bueno, hemen etxion, gaine hartu dinat, kriston biztaz azkenat. Ai Dios, zaldixek hemen zabizkinat inguruan. Eharra Begoñita, hau den bizixe eharra, jateko eta izarretzeko nat, baina etzikon inporta, eharkin itxon da. Gaztaien azkenoko zatixe janarte, eharkin itxon. Retio, otxo botako inapa errealu iretzako. Begoñita, en directo desde Larun, euretzat, oso zoiken, musu bat. Banitxin, behaldea, aber bat emat topatze aldaten. Ez dinat, ino ikusten baino, aber ba, bezetan ati jota erantzun nintzin eta iuli hemen erantzun ingozin jo por probar, ordu hontan zoze eharra, izagun nama zoze hartzia, jos, egon nahi, ez dana batea zintitxin, txapelak eta rekontxoz, egon nahi, txapela jarriko niat, eta oinotzen gozonat, a ber. Balda bat ematetxin! Alo! Zaina panik, bat emat topako aldatzen hemen, Zina, paseu zaitzetela? A ber, alo! Bat emat balda etxin! Aitzina, paseu zaitzetela? Egon nahi, ba! Ati irikite zina, hau de suerti dauketena Begoñita! Atxaldeon, buenas tardes, bonjour! Atxaldeon. Naparra zu orduan? Neska. Ene ba, hade suertie Begoñita! Askoitxik etorren ez ni oinez, urrutikiken, ez hau zu askoitxi. Adaude, azpeitia, San Ignacio de Loyola. Mira, ez hau ni, hau de nahu, ari hau da gaina ez hau itxein. Zu, trago bat atako atizuke. Bai neska, proistu. Hau gozadie, ataino erdinet azkanin trago eta danak. Hametxe jarri berdinan egearki. Betxusun ze barra eder daukraben hemen. Nonai, kolokain gona onda. Hametxe jarri berdinan kostalden Begoñita. Esto ez bida, Hau den eharra, larungo puntan ati txiki zaukenan betxi eta irikintzini. Betxuson, txapelakin da, enon ikusire etxen. Zoze trago freskoa datze bali mazine arkin itxin honi. Hemen korrikalasek eta ikuste txineanik pasatzen. Hala jo, bazizten korrika. Hau modie, korrika inberrekue. Nik uste pala, oingo ontan koronavirusen kontu honekin, zoze ikiztekotan korrika inberrien ikusitako zau lekuk eta
disfrutau be, disfrutau be. Batzuk korrekan betxurime pasatzitune. Nitzeina, ze presada geben etxea gueltatzeko, ni bat ez zeugenat, behonita, batez. Ja, nik ustean ez da bueltaure etzeinat imardatzen ondikan. Hauten hau. Felizitaditzak genate, zanpandute begoinita, erabez zanpanduten etxean. 15 años bezala etxean. Zezu. Itxite, fermer da hola. Fermer, aio. Neurire, galeu jezin nabe, bertako izango ban itxonan bezala. Aber, irik jaldan galezin frantzesez da entendin zonati. Betxu son, moja eragutzitiek bue, balixo, inzozorteako begoinita. Betxu, hainbeste urte. Bate itzeiteke frantzesez da. Azkarin azmau itxinat. Bala nitxoni, hemendik frantzire guteko mohon. Jo, gaztie! Horin dana erate baldi maet. Jo! Begoinita! Hemendik entzeruren itxini! Etzeina bueltako naizan, Ni honekin piripi. Aizu! Laniako bat eman perraldezu hemen. Ba, justu bai, guantxetan igual bai, Guapa, ez baino simpatika amogollon, Ah, puntito. Ba, ametxe gelditzen hau ni, aitzalden zezaten jaten. Etorriko naiz egunen baten postez kantari. Begoinita, bueltako naun, etzeina noiz, Andere maiztako zeuru, salbean, ane ongonan, alkatin ondun, ire ondun, Ala guapa, muxo ondi bat, txin, hemendik ez da kontogiatzen da. Aio! Bueno, unaino Kontxitaren bidea, Itziar Elias naiz, aurrena eskerrak berako herriko etxeari, eskerrak Kontxitaren bidean jarraitu nahi zuen danoi, eta nerekin konfinamentu garaian irri batzuk egiten egon zeaten danoi. Muxu handi bat danoi, Kontxitak esaten duen bezala hemendik ez da kontagiatzen da, muxu bat danoi, eta goratu kultura bizirik mantentzeko holtzak beteak behar ditugula. Ia aurrena holtza baten gainean ikusten gehan. Muxu bat danoi.